Ander ba, hasiko dela. Maitia, ikusi dizu nola behiratu izunateko tip horrek? Ander, orain ez, mesedez. A ver, txiki, normala da, eh? Eskote horrekin oso normala da, eh? Eta gero zoruan inaiz. Venga, goazen, berandu da. Sarrerak. Zer? Sarrerak zenbatuak izango direla. Markatu poltsoan sartu ditut. Jode, badera dakazu. Zakarra besterik ez dakazu poltso horretan eta markatu, eh? Hoxe, sortzita marzat. Bai, ebentxe. Sortzita, zei. Emaizkizu betaurrekoak. Ui, Maitia, nik ez dituta ekarri. Uste nuen zukartu zenituela. Baina nola, baina, nola hartuko nitun, ba. Markatu. Esate izut, batzotera bedaz pentsatzi, ja. Karri, karri, karri. Txiki, denborarekin etorri zain bagina, bale. Orain ez, mesedez. Ze, Maitia, bi ordu behar dituzu etxetik ateratzeko. Markatu. Ah, bitu, emitxe bertan. Markatu, eh? Gaina, zuk ez dakazu ligatu berrik. Eh, Maitia? Ikusi dut bi gazte eta beak gizona esaten. Has visto cómo te ha mirado ese hombre? Claro, es que con ese escote. Gero kontura gaba, bueno, kanpaina bat edo zerbait izango, baina bai atentzio mandigo. Esa palabra que es clave, no se ha normalizado ese trato. Ese trato violento, machista. Bai, gero geraltzen zera pentsatu duz. A ber, etzen nukeen zeo zer egin behar horren aurrean. Geratzen zara la pixkat, jode, ba, igual zeo zer esan behar gai nion, edo... Terminas normalizando una violencia sutil, digámoslo así, pero que no deja de ser violencia. Porque, bueno, yo he estado un poco en ese lado también y al final a veces si no tienes ayuda igual no sales.